Gaur Madrilen gertatu dena larria da. Zenean, hemen aldarrikapenari eta begira gaude, baina oso larria da. 2013ko urrian, 40 gazte independentista Madrilu epaitegi batek auzipetzeko, epaitzeko eskumena izatea. Hori oso larria da. Eta larriagoa da, horko epaitegi horrek erabaki ahal izatea, guk espetxera joan behar dugula gure militantzia politikoagatik. Hori Euskal Herritarrok ezin dugu onartu. Las 40 personas que están aquí, la única sentencia ajustada, no sé si a derecho, pero al sentido común, es la absolución. Porque aquí no hay 40 terroristas. No, pero mire, aquí hay 40 jóvenes independientes, militantes que han Eso estado... ya, no. Bien, déjalo en la sala. bat geurea Irikuste zinetik haratago aurki genezake Denak zunolerki usaina Zubi zuria irakan genuen Dena itazte harpaitzeko
Zubi zuri zeharkatzen Lehoien basamortuan Zuzinen erregina Oiukatu nuen, aldarri genuen Maite genuela elkarretan Arroken dela horretaz Zubi zuria iragan genuen Dena idazte harbaitzekoen Zubi zuri zeharkatzen Zen geltoki zen Azkeneko hala lehenengoa Daman beiz bukle baten Polar zikuluko amoranteak lez